Munduan, 7.000 hizkuntza baino gehiago erabiltzen dira gaur egun. Eta batzuetan hasten bazaigu ere, euskara munduan hiztun gehien dituzten hizkuntzen taldean sartzen da. Kalkulatzen da, euskaldunak 1.000.000 inguru garela munduan. Eta era berean, hiztun bakoitza mundu bat dela esan daiteke. Besteak beste, familiak, inguruak, hezkuntzak, asmoek edo zaletasunek baldintzatzen dute euskaldun bakoitza. Euskararen jatorria, zein den ez dakigu, baina nora doa euskara? Gure irudimenean den bezain txarra alda egoera? Jakintza eta erabileraren arteko arrakala handia dela argi dago. Iaz, soziolinguistika klusterrak egindako ikerketaren arabera, Euskal Herritarren 12,6 erabiltzen du euskara kalean. Hau da, 8 pertsonetik batek. Baina duela 6-7 urteko emaitza bera da. Horrek erakusten du, euskararen erabileraren joera ez dela gorantzkoa, baina baikor begiratuta beherantzkoa ere ez. Gainera, biztanleria zahartzen doa, baina euskara gaztetzen. Aurrek eta gazteek egiten dute euskaraz gehien gaur egun, naiz eta nabarmena den erreferente eta edukien falta adin batetik aurrerakoentzat. Lorpenak eta gabeziak, hautuak eta inertziak. Arrotasunak eta konplexuak. Alde batetik bestera saltoka doan hizkuntza da gurea, eta eskortasunetik begiratzera ohitu bagara ere, baikorrak izateko arrazoiak ematen dizkigu euskarak. Gaur, euskara, eta bihar zer. Bizkataki garri egin zait, bizian etengabe erantzun behar izatea rapa euskaraz egiten dudala, eta zergatik eta nola, eta... Atera behar dituzunean barrukoak edo identifikatu nola sentitzen zaren, zizkuntzetan egiten dut. Euskaraz azerretu alzarea? Zer esango dut? Ume madarikatua! Eta lako gauza, kakazarra! Zergatik jartzen diozu marrazki bizidunen. Ez da, nire referentzia. Eta nola izan zen, egara aurkestea? Zebat maila, lortzea? Sufritu nuen, baina erabaki nuen egitea eta lehenengo aldia suspenditu nuen. Nire gazten nintzenean, niretzat izan zen komplejo bat, ez jakitea batik. Ez jakitea, lotxa ematen zidan. Ez jakiteak. Euskaraz ikasten baldin baduzue, nola da posible ez duen artean gazteleraz hitz egiten egotea klase barruan? Ez daukagu. Osa, ez daukagu ohitura. Eta zuri hori zer iruditzen zaizu Manitxu? Kuriosoa. Astelenero, goizeko 11etan, hortzen. Egiten dugu, mintzalagun bat egiten dugu, talde 6 launen talde bat egiten dugu, mintzalaguna. Astelenero. Zertaz hitz egiten duzue? Danetaz. Ere herrian asko gertatzen zaigu, igual etortzea Euskal Herriko beste puntako norbait, eta batean entzutea euskeraz lagun artean, eta jo, ez duzu etxartu egiten hemengoak izateko. Edo lautada, adibidez, zer da lautada erderaz? Esan nahi dut. En plan, zein da hitza? Beti izaten da lautada. Badaki zer dan, baina erdaraz ez daki zer dan. Minoria batentzat aritzeak ez dit lotxarik ematen. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hautazken baten, jaten ematen ez didan jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak aurkezten dizuet nere terapia. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz, gaitz, bilakatu... Rapa eta bertsolaritzaren artean, hitzekin jolasean dago beti Odei Barroso. Eta beti euskaraz. Jakera baki, bakoitzak bere kargatara maki. Ta biozun izaki bat izaki, ni ere egiten naiz bizati. Dudati nabila, lubaki bila, mila aldiz errandio taio, usu mintzona. Kaixo, Odei. Egunon, Zelan zauz. ongi. Odei, nongoa da zure euskara? Nik beti errateut ikastolakoa dela. Beraz, beti erraten dut, nik Donibane Loizuneko ikastolako euskara dudala. Azkenean batua, pixkat hemengo hitz batzuekin, hangoak ere pixkat denetarik. Berezia da kasua, ez? Ama euskaraz ari zitzaigun etxean, baina euskara etzen etxeko hizkuntza, ez? Eta beraz, guziak ginelarik beti espainolez, aritzen ginen, aitak ulertzezan. Beraz, nire ama hizkuntza izan da, gainera amak transmititutakoa etxean, baina ez etxeko hizkuntza. Hori azpimarratzen dut, beraz nik ikastolan gero, ikasi eta aritu, eta horregatik beti erraten dut, euskara dudala etxekoa, ikastolakoa, pixkaten denaren asketa bat. Eta euskara daukazu etxekoa, ikastolakoa eta lagunartekoa? Guri naturala zitzaigun euskaraz egitea gure artean, beraz bai lagunarteko hizkuntza ere izan da beti bai. Euki duzu momenturen bat euskararekiko sentitu duzuna
errebelatzeko, iraultzeko, gogorik ez hitz egiteko. Ez, erranen nuke gure kasuan pixkat aurkakoa zela, errebelatzeko euskaraz egin behar zela, ez frantsesez azkenean. Hemen euskara ez da ofiziala eta ogia erosteko eta kafe bat galde egiteko frantsesez zaitu behar da, ez? Beraz, guk gaztetatik pixkat ukandugun errebeldia erranen nuke ez dela euskaraz ez aritzea, baizik euskaraz aritzea izan da errebeldia. Ez uste, zerupe honetan oro den imusutruke, guke. Sortzerako garaian ere askotan esango zizuten. Zergatik aukeratu duzu euskara, euskaraz kontatu dezakezu, kontatu nahi duzun dana. Gara tontuak, ez da? Bai, akigarriak bereziki denboran, ez? Denborarekin biziki rap gutxi bazen, eta beti oroitzen naiz lehen galdera zela, rapa euskaraz, Nere buruan erratzen den, baina zeizkuntzatan egin behar dut nik, ez baldin bada euskaraz, ez? Niretzatetzen galdera bat ere, euskaraz eginen dutetzen planteamendu bat, denuen erraten, nik rapa egingo dut euskaraz. Ez, nik rapa eginen dut, hizkuntzatan euskaraz. Euskara ez da aski rapa egiteko, euskarak ez du balio, badu zerbait euskarak beste hizkuntzek ez dutena, edo ez du, ez? Beraz, pixkatak igarri egin zait, bizian etengabe erantzun behar izatea rapa euskaraz egiten dudala, eta zergatik eta nola, eta... Hainbeste rapero matxitota bero ikusten ditut egunero, ero bilakatzeraino eta nilaino, baten oraino bizi naiz edo, jokoan inki nahi bada edo errukiz eta edukizero, hauen nuen espero horren ipargutita hainbeste ego. Baina kontua da, ematen duela, bertsolaritza eta rapa urrun daudela, baina ez daude horren urrun, eta kulturalki ere ez, agian ez daude horren urrun. Orduan, rapean, zergatik euskararekiko distantzia hori, bertsoak munduko gauzarik naturalena egiten zaizkigun bitartean. Bai, nik uste dut bertsoan edo hizkuntzan edo rapean edo musikan baino arazoa edo galdera dagoela gugan, jendeengan, pertsonengan, euskaldunengan, zergatik arrotz egin zaigu hainbeste denboraz, beste musika estilo bat, zergatik hain urrun sentitzen dugu elektronika, baina roka ez, badirudi guk asmatu dugula roka ez roka ez dugu asmatu, trikitisa ere ez, erran nahi dut beti joan gira hartzen eta gurea eraikitzen, nik beti defendatu dut hori. Eta bertsoa eta rapa, nerezan ni bertsolaria ere banaiz, eta urtan itzibilia, eta rapean ere bai, eta azkenean niretzat hurbil bezain urrun dira, elkarrekin doaz bezain separatuki, erran nahi dute gauza batzutan puntu aman komuna batzuk izanen dituzte, baina beste batzutan oso desberdinak dira. Horregatik rapero guztiak ez dira bertsolari eta bertsolariak ez dira rapero. Ez dakitzen batia, zergatiak sortu dizkite bakiak aurkezten dizuet nere terapia. Ze ondo hitz egiten duzun euskaraz. Nik zuei zuriei ez dizuet alakorik esaten. Orduan, utzi bakean. Beltza naiz, ez tontoa. Gu andera gu, gu andera gu, gu andera gu, gu andera gu, gu andera gu. Euskararen infiltratua sentitzen da, edo euskararen infiltratu sentiarazi dugu. Leo Bueriberi. Ja baduzu zer ikasi, nortzaren galdetu, eskua izkutatzen hasi, zerbait... Leo. Kaixo. Hola. Kaixo. Ondo. Zuzelan zauz? Ondo, hemen. Bai, denbora egiten pizkat. Zer izan da, Gasteizera bizitzera etorri zinenean, adibidez, egin zitaizun gogorrena, edo gogorrenetakoa? Eguraldia. Sau, klima hau, temperatura, lekua, hotza. Etorri zinen nona eskolara, eta hemen ikasi zenuen euskaraz hitz egiten? Bueno, honintzen B ereduan ikasten. B. Eta klase batzuetan egiten zen taldetxo bat, ezakien doa ditzen zen, baina estatutik jende ezberdina, batzen ginen klasetxo batean, eta egiten genuen manualitateak, euskara pizkat ikasi, baina klasetzotik beste erritmoa behar genuen. Baina, bueno, urtea pasa ondoren, ja ez nuen behar, eta nire klasekiek, baina hobeto egiten nuen, fíjate. Kostatu zitzaizun hizkuntza ikastea? Ez dut gogoratzen. Hori da, batzutan pentsatzen duan gauza bat, ez? Adibidez nola entzuten nuen euskara jakin gabe, Ze musikalidade. soinua musikalidade,
baina dakian bakarra esan zen nire kabuz egin nuela. Pentsazazu bere ereduan ikasita, etxean inork ez zuen euskaraz hitz egiten, orduan izan zen, ni neuk nire etxako lanak egin, ni neuk nire horrekin moldatu. Zuk nola bizi duzu euskara? Pues, gaur egun harreman batzuetan, sortu izan ditut igual hizkuntzatik, edo segun espazioetatik, eta harremantzeko modu bat, edo... Gertuago goteko modu bat segun. Porque, claro, baitut lagun pilo bat, batzuekin erdaraz, bestekin inglesez, beste batzuekin euskaraz, besteekin mix edo papurri. Iztun komunitatean hitza zarete zuek. Bai, eta nik uste duk horrek eman diala beste ikuspuntu bat, eta beste giroetan egoteko ahalmen, eta nolabait ikusteko realitate ezberdinak. Euskaraz hitz egiten duten pertsonak, euskararekiko nolako harremana dutela uste duzu? Nik uste denetariko harremanak. Ikasleen partetik igual, kasuan eta inguruko jendearen gatik, ikusi izan dela, eskolarekin edo ikaskietekin lotutako zer, gero beste batzuk badaukate beste harremanak ean lotzen militantzarekin lotutako harremanak, familiarekin lotutako harremanak. Bai bizi izan dut parte bat nire prozesuan sentitu izan duzu dudala. Bai. Euskara ez dela nirea, edo, claro, eske jendeari harritzen zaio pilo bat ni euskara zentzutea. Yeah. Orduan, tio, arrauro egiten bazaizu, nire ere arrauro egingo zait zurekin aritzea horrela emango dit, como, si ez daude egiten, ez? Como, ¿cuál ez da nire gauza? Zuk giro euskalduna daukazu? Erdi. Ni naiz, nik esaten duna bera infiltratuta, zan nahi dut. Zer da infiltratuta egotea? Gazte izen. Pues ni naiz, raro, esan nahi dut. Ez dut esango euskaldun, ezak ikusti euskaldun bezala ikusten noten, pero, como bueno, gu bezala edo pixkat gertuko zeo zer, baina gero handik kanpo ez naute euskaldun bezala ikusten, ez euskaraz aritu. Leo, zuretzat euskarak estetika dauka? Netzat ez, baina dirudi gazten artean, eta bueno, anekdota bezala, badokat lagun bat, esan ziala, eski ni, jurru mozorroa jartzen nuen, eta ez dakit mediak hauek marradunak eta lako gauzak, eta alde ere zuen lortu euskaldun bezala besteak hartzea ez. Orduan, gu bezalako jendean ez eta parafernalia guztiagin, bai? Pues ez du ezertarako balio, esan nahi dut. Eraman dezaket, ez dakit kukusumusu, tatuatu da, aurpegian, eta zango diate, joko ez tio, nengoa zara? Zer esan nahi du hori? Zizkuntzan? Esan dugu, ez? Euskarak batzuetan elitista dela, hizkuntza elitista dela. Uste duzu orain irekiagoa izateko nahia daukala? Ez, nik uste euskaltegiak merkeak izan arte ez dela irekia izango. Barkatu, baina ez verdad, ez esan nahi du bestela nondik. Ez dela mundu guztiaren zat izango. Euskaltegiak merkeagoak izatea eta euskaldun berri, euskaldun zarren marka galtzea? Ez galdu, baina esan nahi dut. Ez que euskaldun berria, ez gara euskaldun berria jaiotzen garenean, pregunto. No sé, es como, igual da como, euskaldun berria, euskaldun zaharra, ez dakite, hori, porque beidez marratzen dut, nik hori gehiago ikusten dut euskaldun zaharraren marka, bai, euskaldun zaharra. Bai, como, no les atenta? Eta zu ez. Euskaldun peto-petoa naiz, eta... Eta euskara jatorra hitz egiten dut. Bai, bueno, alaba hizkuntza ez, eta igual aldatuko da euskara 10 urte barru. Hizkuntza gure ritmoa jarraitu behar duela, ez aldrebez, Niretzako euskara ikastea eman dit bizitza normala bizitzeko askatasuna eta izan da mugak gainditzaren sinonimoa. Poltsikoan eta 40 ordutako bidaia eginda. Horrela heldu zen Errumaniatik Maritxu Buzenki. Bera izan da, azterketa gainditu duen lehenengo etorkina. Kaixo. Kaixo, zer moduz. Ondo. Eta hemen eskolak ematen dituzu. Bai.
Instituto honetan. Bai? Maritxozuk, Euskara noiz ikasi zenuen? Zinintzen apurke, 2004 ona heldu nintzen, hasi nintzen hitz solteak ikasten, gero kuaderno batean apuntatzen nituen, eta ezagutunen nire zenara, bera bertakoa da, laguntzen zidan, eta lagunek ere bai, eta gero 2010an erabaki nuen matrikulatzea, aekan, hasi nintzen. Orduan, 2004an heldu zinen ona, Errumaniatik. Bai. Eta heldu zinen Gernikara. Bai, Gernikara joan nintzen. Eta hasi zinen hor bizitza egiten, eta apurka hizkuntza ikasten baita ere. Bai, lehenik eta hain gaztelera. Ikasi nuen, eta gero bai, erabaki nuen Euskara ikastea. Pizkanaka. Kalean hitz egitea garrantzitsua izan da zuretzat ere? Oso garrantzitsua da, ze eskolan teoria ematen da, baina benetako bizitzan aplikatu ezin bada, ez dauka zentzurik. Orduan nik aprobetxatzen nituen aukera guztiak, kalean, dendetara joaten nintzenean, instituzio publikoetara, parrandan, lagunekin, erabaki nuen Euskara erabiltzea, bai. Eta modu ludiko batean, eta oso divertikaria zen ere, bai. Eta horrek motivazioa ematen zidan. Eta gaur egun Euskara zertarako erabiltzen duzu? Bueno, lanerako? Lanerako, etxean erabiltzen dut, nire familiarekin, nire senararekin, nire alabarekin, nire familia politikoarekin, lagunekin, leku guztietan. Hasi zinenean Euskara ikasten, argi zeneukan ikasi nahi zenuela agiri bat izan arte? Edo hori etorri zen gerora? Lehenik eta ben ikasi nahi nuen, berbaitzeko, eta gero erabaki nuen titulua lotzea. Eta nola izan zen, egara aurkestea? Ze bat maila, lortzea? Egia kontatuko dizut. Sufritu zenuen? Bai, sufritu nuen, baina erabaki nuen egitea eta lehenengo aldia suspenditu nuen. Zen ez nuelako sinesten gaindituko nuela. Eta gero, neure burua motibatzeko esaten nion. Neure buruari gain nintzela eta helburua oso argi neukan. Bai. Eta ataratzea helburu handi bat da. Orduan erabaki nuen mailak egitea. Orduan urtero aurkezten nintzen maila batera. Eta atara nuen pele bat, edo hizkuntza eskakizuna bat, gero pele bi eta gero ega. Nola sentitu duzuzuk zure ikasketa prozesuan inguruak hartu zaituela? Oso ondo. Lagundu zaitu? Oso ondo. Batez ere ezaten nuenean atzeritara nintzela, jendea harituta geratzen zen, eta esan ere joaten nintzen bankura adibidez, euskeraz berbaitzen, eta eskatzen zidatenean pasaportea edo nanagiria, ematen nien Rumaniako pasaportea, eta hasi ziren gazteleraz berbaitzen. Ez jarraitzu euskeraz mesedez. Gaztean nintzela, nik ez nekien euskeraz. Amona berriz ez zekien erderaz. Eta gaur egun, segurazki bera, arro sentituko zen, niri euskeraz entzutea. Grinak pasioa pizten duenean, zer axola du denborak. Euskararekin berdina gertatzen da. Inoiz ez da berandu ikasteko. Kaixo, Juan Luis. Kaixo, Leire. Hola. Zelan zauz? Ondo? Bai, neko ongi bai. Nolakoa da Irun, euskararekin lotuta? Nik uste triste xamar. Nik uste dut jende asko badakit, baina jende gutxi erabiltzen. Ni adibidez izan zen sorpresa handi bat, ni lanean beti erderaz, jende pilotein erderaz beti lanean.
Eta gero, ja, Juliet Ondegeren topatzen zera jende horrekin eta badio, zu, bazenik euskeraz? Eta zu, eta horrein, ari gara berreskuratzen. Nola da posible lanean hainbeste urtetan egotea elkarrekin, jakin barik? Oitxura. Oitxura falta? Bai. Eta noiz etorri zitzaizun, jubilatu ostean izan zen, etorri zitzaizunean berriz ere euskara ikasteko gogoa? Ni, sorionez, gurekin bizi zen nire amona, eta nire beti euskaraz hitz egiten zuen, beti. Eta gero, hori astuta, ni alaba jaio horretik, egin nuen ikastaro bat. Aben, zartuta, nire helburu zen, nire euskaraz larri nabil, baina nire seme alabak euskaldunak peto-peto izatea. Eta hori lortu nuen. Eta gero ja Juliet eta gero ja daramat hiru ikastaro ja euskaltegin, eta jarraitu nahi dut. Horrein, faltazai bakarri mintza egitea. Mintza praktika. Mintza praktika. Ni gaztean nintzenean, niretzat izan zen komplejo bat, ez jakitea bati. Ez jakitea, lotza ematen zidan. Ez jakiteak. Bai, hori da. Bazten eukan hor, arantza. Bai. Hizkuntzarik. Kristona. Zema denbora eman duzuzuk euskaraz ikasten? Esan didazu, 3 kurtso egin dituzula. Guna zintzen, astero 2 egunen. Eta bai, oso ongi. Gero deberes, bai. Etxerako lanak egin dituzu? Etxerako lanak. Asko? Bai, desente. Gogoan daukazu, hasi zinenean beldurra kentzen eta hasi zinenean esaldi osoak egiten? Apurka. Apurka. Poliki. Edo emeki. Horra agian klase batzuk emango izkiazu. Zer bat? Zuk niri, emeki da. Lapurdin, hori esan dute. Mundu modu inmundu eta aro arraro. Urteak erdi ustel, bat baino gehiago. Bertzorik jarri barik nenbilen, luzaro. Lehen gutarra nintzen orain, nitar nago. Ez dakit noiz hasiko zitzaidan gertatzen. Manifaren bat. Odei, Baionan ikusten da euskal iruditeririk? Bai, ala ere bai. Badu presentzia pixkat, bai. Paretetan eta Patxa plazan ageri diren pintada mitiko horiek, eta bai, badira gune batzukola euskal iruditeri pixkat sartzen dena. Nahasia beti, beste batzuekin, baina bai. Zuk, rapeatu eta bertsoak egitetik egiten duzu besterik? Grafitiak ez, egiten ditute bai bideoak eta bai, ze bideoklipak eta egiten ditut nire lana da, taldeentzako bideoklipak eta egitea orain. Eta gero estudio batean nire estudioan ere ibiltzen naiz, oraindik prestatzen nabilen estudioan, ere etorkizunean rapari eskenitako leku bat sortzeko eta gauza horietan ibiltzen naiz. Eta zer egiten duzu hemen? Baseak sortu, instrumentalak egin, grabaketak, testuak sortu, idatzi, hori dena egiten dute hemen. Uste duzu zure euskarak evoluzionatu duela? Ez dakit euskarak testuek bai. Euskarak ere seguraski, ez? Ezkenean hizkuntza ere bada adierazteko modu bat, eta adierazten gira bizi dugunarekin eta esperientziekin, eta betetzen goazen zaku horri esker adierazi gaitezke hobeki edo ez, denboran, pasaditugun traumetatik edo ikasten dugu edo ondoratzen gira. Orduan hizkuntza eta hizkuntza inguratzen duen guzia erranen nuke bai hobetu edo bederen garatzen joan dela. Zuk barrenak ustu behar dituzunean euskaraz, usten dituzu beti? Hori da, bai, nik ez dakit, nik azkenean naturalena zaidan hizkuntzan ateratzen zaizkit gauzak, sentimenduak, haserreak, egia da hitz larrientzat eta haserretzen garelarik, maiz beste hizkuntzetara jotzen dugula. Baina hori salbu bai, hitz larriak bai. Buru handi, hori ez zait ateratzen erratea. Beste konar edo hori aterako zait erresago. Baina hortaz aparte, dena euskaraz bizi naiz, eta euskaraz bereziki pentsatzen dut. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaldira, erabaki bakoitzak bere kargatara maki, ta biozun izaki bat izaki ni ere egiten naiz bizati, dudati nabila, lubaki bila, mila aldiz errandio taio, usu mintzon natzaio, entzun ezin hauen bati, idekitzen duta. Rap tailerretan ibiltzen zara Euskal Herrian zehar? Bai, tokatzen den lekutan egiarran, bai, ikastaro edo oren batekoa, batzutan dira oren bateko
hitzalditxoak, beste batzutan eskola guzia biltzen da eta hitz egiten dut horren batez, beste batzutan tailerrak dira, sorkuntza eta idazketa tailerrak, Ziburuko kolegioan egiten ari naizena gazteekin adibidez. Nolakoa da euskararen osasuna horrelako tailerretan? Biziki desberdina lekuaren, kontestuaren eta eremuaren arabera, initz aldatzen da. Batzutan biziki euskara maila dute edo ohitura dute euskaraz bizi dira eta lekoietan erresagoa da euskarazko zerbait txertatzea ez. Baina paradoxikoki ere raparen kasuan euskara ahulen den lekuetan dago indartsuen maiz rapa ez. Bazterretan, ertzetan, herri, jende horren artean. Orduan egia da, hizkuntzarekin lotzen ez direlarik, musikarekin lotzen direla. Orduan, arma initz daude hor, tresna initz gaztengana iristeko modu batean edo bestean, ez? Nik uste, helduok gauza initz gaizki iten ditugula, euskararen inguruan, gaztek bukatzen dutelako pentsatzen euskara eskolako zerbait dela, eskola eremuan hasi eta bukatzen dela, ez? Eta horrekin hautsi behar da. Uste dut gakoa, kriston planak eta diskursoak ukan baino, badela pixkat jeitsi errealitatean egon, eta referentziak, referenteak, aisialdiguneak lantzea interesgarriagoa dela, eta hortik bai gazteak harrapatzen direla, ez? Emaiz euskara hau, euskara hori, euskara hura, ez dute erabiltzen, eta baina gazte batek bere galdera ez da, edo bere naia ez da erabiliko dute euskara behar delako Euskal Herriaren zato hobea delako. Gazte batek ez duela pentsatzen, eta normala da ez duela pentsatzen, gazte batek pentsatzen du, zein da naturalen ateratzen zaidan hizkuntzan nire lagunarekin hitz egiteko, maite dudan futbol taldeko jokalariak ze hizkuntzatan egiten du, entzuten dudan musika ze hizkuntzatan dago, eta horrek sortzen du bere hizkuntza errealitatea. Ez gure txostenek eta gure usteek, orduan ni biziki lurtarra naiz gauza horientzat eta saiatzen naiz hortik konektatzen gazteekin. Baina ordinegi irentziz pasa izan ditu egunak zuetzaudenetik enaiz oitu faltan zaitut ahulez jantzen nauterriz dena hortizegi denbora galtze utxonetan. Leozuk alabedin kolaboratzen duzu. Denbora dara maso hemen? Pare bat urte nik uste, han idarratian trasteatzen, eta hori. Eta hizkuntza aldetik, nola sentiarazten zaitu mikrofonoaren aurrean egon izatea? Bai, gero eta urduritasun gutxagoarekin, azkenean ez dakit astero, ez dakit zenbat albiste irakurtzen, ez dakit zenbat gauzak egiten, azkenean hartzen diozu eta jariokortasunaren aldetik, nabaritu izan dut hori ez, segurtasunaren aldetik azkenean, edo elkarrizketaren bat egiterakoan, edo alako gauzak, bai sentitu izan dut, como euskararen aldetik, ahuluntze prozesu bat izan dela baita. Hemen inork ezin dizu galdetu beltza zara eta euskara zakizu? Ez, hori da, gertatu izan zaite, alako, bai, karrizketa bat egiterakoan, elkarrizketatuekin, igual telefono zitzegin da, eta gero WhatsAppez, gertatu zitzaidan behin, neukan argazki bat, gizontzuri batekin, agertzen nintzen ni alboan, ez? Ezain genuen telefonoz, gero beha linio mezu bat, esan zidan, ez dut zurekin etzegin dut neska batekin, no? Eta, klaro, zegoen gizontzuri bat, eta pertsona beltz bat, eta, klaro, neska batekin etzegin duen ez, fijo que euskara zaritu dena ez da hori esan. Uste duzu adintarte batean beste batean baino gehiago ematen dela? Izan dut irakasle berriak zartzerakoan klasera, denak txuriak ni eta egitea irakaslea. Como, nire klasean zaude. Bai, badakit, eskerrik asko, hau inkomodoa egitagatik behin, beste behin ez. Eta horrela, entonces, ez dakit, tio, aurre itzipillo bat aportu behar dia oraindik. Eskerrik asko, Leo.
Eskerrik asko zuei. Kantatzera noa zu bertso bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari. Julen Xabier Iñakian bere tomatxin, gauza ederra denik ez ukatu neri, gauza ederra denik ez ukatu neri. Goizian jeikitzian lehenbiziko gauza, Instagram irekitan olako zalantzak, neska gazte politxera beziak latzak, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan. Da, normalean, klasean 6 hizkuntzetan hitz egiten duzue. Normalean? Gure artean? Bai. Gaztelera. Gazteleraz ikasten duzue? Bueno, Eta irakasleekin. Baina, euskaraz ikasten baldin baduzue, nola da posible zuen artean gazteleraz hitz egiten egotea klase barruan? Ez daukagu ohitura. Eta zuri hori zer iruditzen zaizu Maritxu? Kuriosoa, azkenean ereduan ibiltzen direla, eta uste du bultzara txiki bat behar dugula euskararen erabierari buruz. Eta zuen adinekoen artean, ibiltzen zaretenean isketan, ibiltzen zarete gaztelaniaz. Bai. Eta euskara non geratzen da hor? Pues ez dakit. Bueno, hitz batzu behintzeko bai. Eskerrik asko, mesedez, eta hori. Bai, eta egin behar ditut losetxerako lanaz, kolako gauzak, ez? Segunean ateratzen hitz bat, erderaz, presatzen dugu euskeraz, ere. Eta azterketak idatzi behar dituzuenean, adibidez, euskaraz idatzi behar dituzue? Bai, baina, nire euskaraz idaztea azterketak erzagoa iruditzen zait. Adibidez, matematika, egiten dugu euskaraz, eta erderaz ez nuen ulertuko. Ezer. Irakurtzen duzue, euskaraz? Klasikoa. Bai, klasiko. Bestela... Ez. Baina... Libururik, edo aldizkaririk, edo... Ez, dena gazteleraz. Eta sare sozialetan, kontsumitzen duzuen edukia, 6 hizkuntzetan izaten da? Gaztelera. Bai, gazteleraz, normalean. Entzuten duzue orokorrean musika euskaraz? Bai, bueno... Zumeragi daukazu ez. Baina... Ez dakit. Badakit euskara guztiak, baina ez. Kuadrillan gehiago, batzutan. Bueno, igual, bai, baina... Baina oso gutxi, ez. Nola sentitzen duzu ez zuek euskara? Gertuko hizkuntza bada... Bai. Bai? Bai, nik uste. Bai. Uste duzue, edo zer gauza esan daitekela euskaraz? Edo zein hitz, edo zein gauza kontatu nahi duzula, kontatu dezakezu euskaraz? Aserrez zaudenean, negarrez zaudenean, pozik zaudenean... Ez, baina ez zaitu egiten natural. Ez zaizu egiten naturala? Ez, espresatzen gara hobeto gazteleraz. Bai. Uste duzue, noizbait damutuko zaizuela, oraintxe bertan egiten duzuen hizkuntzaren erabilera? Igual, nagusitan. Nagusitan bai. Ze txikiten badugu asko, gaztelera asko eta euskara oso gutxi, galduko zaigu. Bai. Maritxu, uste duzu, geroz eta esfortzu gehiago jartzen zaionean maitatzeko errezagoa dela, hizkuntza bat? Nik uste dut hizkuntzarekiko jarrera importantea da. Azken finean da ohitura falta. Eta erabiltzen ez dugunean, artifizial bihurtzen da. Baina haiek esaten dute, eta normaltasun osoz erantzun dute, oso hurbil den hizkuntza dagoen hizkuntza bat dela, orduan horri benefizioatara aldiogu. Eta nola egin dezakegu hori? Erabiltzen, nik espero duzuentzako inspirazio iturria izatea, bai, eta ez inposaketatik. Erresa alda hemen, jendearekin euskaraz hitz egitea? Bueno, nahi baduzu bai. Adibidez gu, astelenero ekartzen gara horre Urregia plazan, talde txotxiki bat eta gustora. Kaixo, ni Leire naiz, eta zuen? Kaixo, ni Germán. Germán, ta? Eta ni Pakita naiz. Pakita. Bai. Eta zuek elkartzen zarete astelenetan, elkarrekin hitz egiteko? Astelenero, goizeko 11etan, hortzen. Egiten dugu, mintzalagun bat egiten dugu, talde 6 launen talde bat egiten dugu, mintzalaguna, astelenero. Zertaz hitz egiten duzue? Danetaz. Normalian hasten gera, bera hasten da galdetzen. Zer moduz joan da asteburua, eta banan galdetzen joaten da. Bai, zintzoa da. Orduan, apaiza bat ezala, orduan. Gutxi gora bera. Zergatik ari zarete kuadrilla batean euskaraz egiten? Zerk mugitu zaituzte hori egitea? Nik uste, Irunen badaola jendia ez duela aukera asko, euskeraz askotan egiteko, eta badakite. Orduan hor bada talde bat, nahi duenak etorri, eta, bueno, gutxienez tartetxo bat euskeraz mintzatu,
Ausarta izan behar da, zuen taldera joateko? Badirudi, Juan Luis ez da etorri behintzat. Tarte batean. Gustaizu nolakoa dan, esan ditut, Lehenengo... Ez gara etorri hemen harriak inori botatzen. Hau asko gertatzen da. Hau gonbidapena izan da, hau gonbidapena izan. Hemen zubiak ere egitzen ari. Lehenengo okasioa eukidunean da, sartu agakin. Ez da baidak izaten dituzue? Bai. Bai, gai asko sartzen dira. Ordu bete da hitz egiten eta gero luzatzen dugu. Igotzen gera jubilatuen konzentraziora. Eura bukatzen denean berriro joaten gera mailan ingurura eta gainera jende gehiago elkartzen da. Eta gaiak ugari izaten dira. Nik ustenan euskaraz hitz egiteko taldeetara joan behar zela euskaraz ikastera. Baina zueko ondo hitz egiten duzue. Gauza bat, gure taldean badaude euskaldun zadak izan dianak, adibidez. Ni erdi zada izan ezela beganik euskera zehazin itzan hitz egiten ikasten, hasi itzan hitz egiten 13-14 urtekin, eta gero beste batzuk badauden, eskabat adibidez nahia, euskaltegitik ute sana, eta euskaltegitik etotzen gure taldea, praktikatzea, euskaltegian ikastezuna, gurekin erabiltzea. Zuek hasten zarete taldearekin goizeko 11etan eta ja goizeko plana egiten duzu, ez? Bai. Batzutan ordu bitan bukatzen du, Eta geho kantari idaztea. Ze kantatzen duzue? Herrio xarba igorriko, bakio naiz getariko, topadakigun eta bakean, utzi gaitezen. Betiko. Moldatuko duzea bat. Topadakigun eta bakean, bizi gaitezen betiko. Sarri, kostata lotzen dugu euskara kontzeptu batzuekin. Elkarrekin lotzea ezinezkoa baliz bezala. Euskara eta irainak, euskara eta umorea, euskara eta sexua, euskara eta hip-hopa. Azken finean, bi hitz elkartzea besterik ez du behar, euskara eta plazerra. Baina, zergatik ez dute gaur egungo gazteek euskara gozamenarekin lotzen? Zer behar da horretarako? Edo beto esan da, zer falta da? Euskal Zinemak, adibidez, azken urteetan sekulako gorakada izan du. Hala ere, streaming plataforma nagusietan, euskararen presentzia oraindik oso txikia da. Naiz eta azpitituluen eta bikoizketaren aldeko apustuak geroz eta gehiago izan plataforma horietan ere. YouTube, Twitch, Instagram edo TikTok bezalako plataformetan gazteengana euskaraz zuzenduko diren sortzaile eta edukien falta dela esan ohi da maiz. Baina tresna nahikoa daukagu horretarako? Korapiloa askatzen saiatzeko, zer hobe Euskal Herriko 4 puntatako gazten ikuspegia ezagutzea baino. Zelan zaudete? Ongi? Ondo. Danok ondo? Bai. Bueno, lehenik eta behin eskatuko dizuet bakoitzak bere izena ezatea, eta ez dakit zuen herrietan edo zuen inguruan euskararekin daukazuen harremana. Ni saio naiz, berakoa, nafarrokoa, eta euskaraz bizi ikasi eta euskaraz egiten dut orokorrean dena. Ni aritz naiz, getxokoa, eta esango nuke gure herriko jende gehienak bezala euskeraz ikasi dudala, baina egia da gero gure herrian ez dagoela oroar oso normalizatua, zure izialdian eta espazio eukitzea euskaraz aritzeko, eta... Zuk zure herrian euskara bilatzen duzu, euskarak zu bilatu beharrean, hori esan nahi duzu? Bai, nahi baduzu bilatu dezakezu, ez da zaila topatzen ere, baina, euki behar da predisposizioa. Ni Jokin naiz, horretakoa, eta, herrian danetaik dago, egia da nire inguruna oso euskalduna dela, eta lagunekin euskara zaitzen naiz dela, lanean euskara zaitzen naiz, noski. Eta baina, leku batzutan oindikan kostatzen da. Ni nagorenaz, Barakaldotik nator, eta nire herrian ez da euskara erabiltzen. Behar bada nahi baduzu aurkitu alduzu, baina muga asko daude aurkitzeko. Euskaraz beti ikasi egin dut, baina orain egia da bakarrik aisialdian erabiltzen dudaran plan. Nire lagunekin adibidez ez dut euskaraz inoiz hitz egiten. Nola hartu duzu bestearen errealitatea? Nik uste dut, askotan, harritzen garela batean Euskal Herria ez delako uste dugun bezain txikia, eta errealitatuz ezberdina daudelako.
Bai, hori, nik uste dela errealitate bat ez daguna dena, osea, nik badekit edo konstiente naiz beste leku hau nizan ez dela euskaraz bizitzen edo lagun artean ez dela inbertze euskara erabiltzen, eta ni ahi bezarro nagozte, hori nire kuadrian euskara zitzen dugu, eta, bueno, herrian orokorrean euskara haunitz erabiltzen da. Orduan, bai, ematen dela pena, alderdi horrek pentsatzea, pues, bertze herri batzutan ez dela hori egiten, edo, bueno, euskara ez dela hizkuntza nagusi hori edo. Eta gainera batzutan ez da bakarrik ez dala euskara etxe egiten edo erabiltzen. Pertsona askok, adibidez nire inguruan, en plan, jendeak ez du euskaraz hitz egiten, baina batzuk euskalduna sentitzen dira. Baina beste batzuk euskara ez zaio gustatzen txartu irakatsi zaielako. Oida, nire gertatu zait, behin lanien hasi nintzenean hori komentatu zaten, eta zuk Nafarroan, familia edo lagun artean, euskaraz zitzen duzu, eta nik, bai ez, ez dakit, behin Nafarro izatagatik, zeba Nafartarak ez dugu euskaraz ziten dugu, ez dakit. Ez dizute inoiz esan, zera oso ondo hitz egiten duzu Nafarra izateko, edo? Bai, bai. Guri hori, ere herrian asko gertatzen zaigu, igual etortzea Euskal Herriko beste puntako norbait, eta batean entzutea euskeraz lagun artean, eta ez duzu etxartu egiten hemengoak izateko. Ez da izaten ondo egiten duzu, ez duzu etxartu egiten. Identifikatzen duzue komentario horiek nondik etortzen diren? Eske nik ustut zaila dela esatea, nik horrela bote prontoan esango nizuke, daukagula euskeraren zentrotzat Gipuzkoa bezalako lurralde bat, baina gero ere Gipuzkoan egongo dira zentroagoak eta egongo dira periferiagoak, ez? Bai. Ez dakit, azkenan lurralde batera mugatzea ere... Oida, nik uste haunitz generalizatzen dela edo... Osea, erraten dela Bizkaia osoa edo Gipuzkoa osoa edo Nafarro osoa ere, bai? Askotan ere, pentsatzen dugu igual besteen errealitateak ezagutzen ditugula, baina nire segurazki galdetu izan bazenit horeretaren egoera esango nizuke euskararen zentroa dela. Nire bai. Ez dualako ezagutzen ere, Osea, nik aurre suposatzen dut ezagutzen dudala euskerak horeretan eduki dezakeen egoera, baina gero egiatan ez gara ulertzera llegatzen, eta horregatik gertatzen dira, guri gertatzen ezkigun bezalako gauzak, ez? Batean etortzen zaizula giri bat, Gipuzko arradibidez, esaten dizuna, eta esaten dizu ez duzula txartu egiten. Bueno. Zegia horretan mundu guziak ulertzen dula, baina gero erabilera, kaleko erabilera, ez da Gipuzkoako barnealdea bezalakoa. Adibidez, ni aekan nabil lanean, eta aurrekoan 17 urteko gazte bat etorri zan klasea, eta aurkezpenak egiteakoan, esan zian, kaixo, zakizain naiz, eta ez zait euskara gustatzen. Eta hola, botazuna. Nik hori askotan entzun dut. Bai, eta sare sozialetan asko. Nik abiez baitu lagunak Lizarra aldetik, Lizarra aiegi eta inguru horietan, eta askotan komentatu dugu gai hori niri galdetzeatea euskalduna zara edo euskaldun sentitzen zara edo, eta nik galdetze bere eta zuek euskararekin zelotura duzu edo, eta asko erraten dute igual eskolan ikasi dute, hizkuntza parte bat bezala, ez dute euskaraz ikasi, badute hor aurre iritzi hori de euskara zaila da, eta alderdi horretatik ja baztertzen dute edo, galdetzen euskara inguruan eta segian aditzak edo zailtasun hori erraten dute. Zuek ze pertzepzio daukazue euskararekiko? Zuentzat euskara guaia da? Bai, lan erdera bezalakoa da. Niretzako biak berdinak dira. Azkenean ere, guztatu lertu behar dela, hizkuntza batek ere sortzen duela mundu ikuskera bat, ez? Zuk segun 6 hizkuntzatan pentsatzen duzun, segun 6 hizkuntzatan egiten duzun, zure mundu ikuskera ezberdina izango da, hizkuntza horrek horretara eramaten zaituelako, ez? Ez dakit, nik zentzu horretan uste dut aberasgarria dela, eta askotan ere saiatzen garela bilatzen argudioak euskeraz egiteko, ez? Hizkuntzara izarrena, eta... Horrelako, ez? Ez, horregatik. Saiatzen garela bilatzen horrelako argudio ancestralak, eta egiatan behar dugun argudio bakarra dela, egiten dugula nahi dugulako, gustatzen zaigulako. Gurea delako. Alik eta subjetiboena, azkenean, ez? Netzat ez dakitzuen kasuan nola izango, baina ne kasuan euskeraz hitz egitea autopolitiko bat da, guztiz. Ez da zerbait naturala gertatu zaitena, eta derrepente euskaraz hitz egiten dut ez. Autu bat da, erosoago egongo nintzateke erdaraz bizitzen. Ez aizu naturala egiten euskaraz hitz egitea? Horereta batean dagoeneko... Bai, baina oso erraxea da, adibidez, norbaitek erantzuten dizunien erdarara pasatzea, bueltatzea. Amon ematea, eta nik
Gaina, horrekin ez dakit, nik eusten diot euskarari, eta lagunekin, eta, utxi, egin gazteleaz nik jarraituko eta euskaraz, baina horrek tentsio bat sortzen du elkarrezketan. Nik ez badakit jokin hitz egiten dio danean, berak 6 hizkuntzatan erantzungo didan, niri horrek sortzen ditan ansietate bat, eta nik eukiko ditu zalantza batzuk berari hitz egiterako orduan. Eta errez hitz egin nahi badiot, erderaz egingo diot, badakidalako erderaz erantzungo didala, edo erderaz badakiela. Jo, nik ez du inoz autu bat bezala hartu, nire atetzen zain naturalki, eta ez dut beti tentsio hori nabaritzen edo atetzen zain naturalki, eta euskaraz badaki moldatzen ez, ez dut arazorik gaztelera pasatzeko, euskaraz balbalin bada euskaraz bikain. Nagorezuk nola bizi duzu hori? Egia da, nire eguneroko lagunekin Barakaldon, ez dudala inoiz, eta badakit ez dudala egingo. Badakit. Eta hori Holanda. Baina egia da, baditu lagunak euskararekin bizidianak, eta euskaraz. Badakidako aldu dela. Uste duzue euskarak edo zertarako balio duela? Bai. Bai. Atera mugikorrak. Bideo bat, daukazue bertan. Atera behar dituzunean barrukoak edo identifikatu nola sentitzen zaren? Zizkuntzetan egiten duzu? Erdaraz. Ez que, euskaraz azerretu alzarea? Zezen nahi dut, zezen gau dut. Ez dakit, ume madarikatua! Talako gauza, kakazarra! Ez dakit, zezen nahi dut. Ez dio maten... Zergatik jartzen diozu marrazki bizidun entonua? Ez da nire referentzia. Ez da marrazki bizidun... Erderaz, nola esango zenuk espainolez? Beti a la mierda, en plan, jartzen dioten faseiz. Vale, eta hori euskaraz, ezingo zenuk esan? Jo, ez que zoaz pikutara, ez que ez dauka punch berdina, ez barkatu, Igual inventatu behar dugu hitz berria, baina ez que ez zoaz pikut, osea... Zein da euskaraz dakizun hitzik itxusiena? Bejonde izula. Ahoa betetzen zaizulako. Ez que, zer da, bejonde izula. Aizu, hori positiboa da. Bai, baina ez dira nahiko, arraro, ez dauka zer ikusiek ez errekien, Niretzako arrazoia du. Bai, ez que nik ez dakizkit hitz txarrik euskaraz eta adibidez erdaraz eske oso ondo jotzen dute. Ez ditugulako serio hartzen. Hori, claro. Aurrekoan bizikletakin ninduan, eta zebrabidetik pasan nintzen, eta kotxe batek pitatu zian. Eta hor, asarrotu nintzen, eta jokatu nion euskaraz. Normal, atea zaiten. Eta esan zenion? Seguraski esango nion, ze hostiana ezu, hartaburu hoi, edo olako zerbait, baina... Olako zerbait ez dakit, baina atea zitzaitena. Osea, normaltasunez iraindu behar dugu euskaraz. Irandu. Eta ez da zer gertatzen, ez baduzu euskaraz iraintzen ere, ez? Ez. Bai, horretara joan ni ere. Osea, askotan ere skandalizatzen gara, norbaitek ere sartzeituenean euskaraz egiterakoan erderazko berbak, eta... Ez dakit, nik ustut guk naturaltasun oso egiten dugula, eta badakit nik euskara azterketa baterako idazlan batean ez ditudala erderakadak sartu behar, ez? Baina azkenan, nik erderaz egiten dudanean ere, sartze ditut ingelesezko berbak, sartze ditut, ez? Eta badirudi euskaraz ezin dugula hori egin, ez? Garbitasun baten izenean, edo... Baina nork esaten digu hori? Bueno, nork esaten digu ez dugula txarto egiten getxokoak izateko? Jendeak. Sare sozialetan oso ohikoa da, ez? Pertsona batek jartzen du mezu bat bi hizkuntzetan adibidez, edo bat ez euskeraz, baina erderazko esaldi batekin, edo alderantziz inkluso. Bai. Eta beti agertuko zaizu baten bat esaten, zu zer, ez dizut erakutsi euskeraz bakarrik egiten, edo... Zakitu, horlakoak, ez? Nik adibidez, sare sozialetan euskara bakarrik erabiltzen dut, euskara gehien bat, eta hori ere autua da, ez? Eta TikToken adibidez euskeraz bakarrik sortziak ekartzen duna ez dakit. Eta zergatik lehen ezten duzu euskara? Iruditzen zitelako Euskal Herrian aman komunean dakagun hezkuntza bakarra dela, eta nire helburua da Euskal Herriko jendeari iristea. Zeintzuk dira euskararen espazio seguruak, guretzat? Eskola, aisialdia? Guretzat nik esango nuke eskola edo, institutua gehiago, ez zela espazio seguru bat euskararen zat. Ja oso normalizatuta zegoen irakaslei erderaz egitea eta irakasleek euskaraz erantzutea normalean. Orokorrean euskaraz egiten bazen nuen dena nik ustut friki bat zinela, zakit. Eske nik bizi dut errealitate oso desberdin bat, gugai bez institutuan euskaraz egiten genuen, irakasleekin euskaraz egiten genuen, zuek erraten duzuena, ez dut bat ere bizi ordu nirentze pixka bat arraroa egia erran, Gurean klasetan ez, baina patioan bai, gaztelera zandana.
nik adiaz baina baritzen dut desberdintasuna, igual, gure, nera dinakoekin, edo orain aurrak direnak, edo orain gazteak direnak. Ze orain bai, igual, telekontsumitzen dute ikusentzunezko eduki gehiago gaztelerazkoak, orduan bai, igual, botatzen dutela gehiago gaztelerarantz, edo ez? Erosago sentitzen dire, edo naturalki gaten zaie. Gure kasuan, gu kontsumitzen genituen euskarazko ikusentzunezkoak, ETV-n eta hori dena. Baina gaur egun ze eskaintza dago euskaraz. Horregatik. Zinemara ezin gehiagun euskarazko filme bat ikusteko. Gure garaian asko zerrezagoa zen, zedena zegoen zentralizatuta telebistan, ez? Gaur egun ikusentzunezko edukiak edo entretenimenduzko edukiak dituzu. Netflix, Twitch, horrelako, 1000 leku, azkenan ezin dituzuna kontrolatu, ez? Eta oso zaila da, ere, gu garen herritik eta gure txikitasunetik guztietara llegatzea, eta adibidez, Twitch bezalako plataforma batean zu saiatzen bazara euskaraz egiten, edukiko dituzula oso ikusle gutxi, beste pertsona batek egiten badu gaztelaniaz, zuk egiten duzun berdina, segurezki edukiko du ikusle gehiago, kobratuko du zer hilabetean, orduan, zentzu horretan sustengatzea euskarazko eduki sortzaileak, azkenan da, militantzia pura idura. Baina, adibidez, TikToken gaur egun gerozta realagoa da, euskaraz bakarrik, edo euskara gutxian sortzea. Euskarazko zer eduki jarraitzen duzu ezuek? Telebista. Bueno, edo irratia. Irratia edo telebista batez ere bai. Irratia podcastak. Bertsolaritza. Nik musika. Musika entzuten duzu euskaraz? Asko. Zer entzuten duzu? Guztia, ez dakit. Kaleko urdangak, Chill Mafia, Dupla... TikTokerrik ezagutzen duzue? Bai. Twitchen ibiltzen den? Komunidade osoa. Baina dinot, besterik ere badago, hemen daukagu bat, baina... Ez gain beste, orduan danak elkar ezagutzen dugu, ez? Julen Portillo, Arkakuso, eta... Hor dabiltza iratxe eta barre bai, bueno. Botatzen duzue faltan zezer euskaraz? Bai, fikzioa, edo lako ez dakit, nahi... Eta bideojokoak. Nahi kristona morroa matein bideojoko bat ateatzen danean, eta, ezin dut euskaraz jolastu. Adibidez musikan, usted guztia edo ia guztia atxeratuta daula. Niri ez, baina nire lagunei galdetzen badiezu euskarazko musika, Benito Lertxundin. Baina zuk badakizu hori ez dela horrela. Zuk aipatu duzu, Chill Mafia aipatu duzu Dupla, nik galdetzen dizut zuzenean. Nagore, zer dago modaz kanpo euskarazko musikan? Zuretzat, zuk entzuten duzunean zer dinozu, jode, ja dauzauek berriz ere berdina egiten. Esan dituzunako hain, horiek bi, modernoak diala esango nuke. Horrelako gehiago nahiko nituzke. Ni oso pozik nago euskal musika punkatik ateadalako. Claro. Eta jaspaldi ez da zer berria, baina punka oso ondo dago, baina, a ber. Eta panorama honekin, euskarak bihar zer egin behar du? Nik uste, lehenbizko poso dela ideia hau aldatzea. Joaten balin bagara pentsatzen beti ideia negatiboiek azkenin gai gara gure buru oztopatzen. Orduan, irekitzen balin badugu mentalidade dola, nik uste erreixe izan. Osea, nik etorkezuna ongi ikusten dut. Orain artekoa ikusi duten bezala, zen nire realitatea igual berean desberdina da. Baina nik uste dut, euskara erabiko dela gehiago edo... Nik uste etorkezuna ondo ikusten duzu. Nik uste lan asko inbar dagula. Egia da zuk esan duzuna, eta horreitziak, eta gehozta, uliarmen maila oso altua dagoela euskara ofiziala den lekuetan. Baina, nik adibidez herrian ikusten duten errealitatea da, gaztek ez dutela erabiltzen. Gehozta gutxigo. Eta hola, ez dakit, orduan lan askin bar dugu, aktibazio hori bilatzeko eta jendeak benetan ikusteko euskaraz edo zer gauza egin dezakegula. Eta ere aktibazio hori bultzatzea komenigarriak diren diskursotatik eta posizioetatik, ez? Adibidez, asko oso ohikoa da gaur egun esatea. Euskaraz ikasi behar duzu, igual etorkizunean barko duzulako lan egiteko. Igual etorkizunean ez duzu beharko lan egiteko, ez? Panorama politiko aldatu daiteke guztiz, hemendik urte batzuetara, eta behar bada, ez dakit, Badaude, euskaraz jaso ditugun hitzak, eta berez gure hitz egiteko moduan barrenatutak ditugunak, eta beste hizkuntza batzuetara salto egiten dugunean, ez dakizkigunak esaten. Eta batzutan dira ditzak, edo dira hitzak besterik gabe, edo zuentzat zeintzuk dira, adibidez. Txiki. Txiki? Beti. Beti nago txiki izaten. Ez dakit zergatik, baina geratu da, eta hemen dago. Eta nola erabiltzen duzu? Ai, txiki, me puedes dar esto? Adibidez, edo, baina beti. Instituto garaian eta oso ohikoa zela, ez? Jende entzutea erderazko elkarrizketetan,
Baina aldi berean, bueno, euskarazko hitzak sartzen adibidez, si nos dijo la Andereño que había que garatuar, horako, gure iztetan zen super mitiko hori. Edo lautada, adibidez, zer da lautada erderaz? Esan nahi dut. En plan, zein da hitza? Beti izaten da lautada. Badaki zer dan, baina erdaraz, ez daki zer dan. Ez da eraren bat, edo zerbait gustatzen zaizuena? Txortan egin. Ez nun inoiz entzun, eta klasean ez dakit nork esan zuen, eta mundu guztia basegoen en plan, txortan zer da hori, ez genekien zer zan, eta geratu inzait. Eta nola esate zute Barakaldon? Follar. Ez dakazuten. Claro, ez. Dakit jo edo. Tosgarra, izan zen. Lagun artean esategu jo, beste gabe, rutan kentzen dugu, eta jo. Baina hori mundu guztiak ez du ulertzen. Nik ez dut ulertu. Beste bati esaten diozu... Honekin jotzeko gatunaz. Jotzeko geratunaz, baina, klaro, hori da... Txortaniteko gatu zala. Ni jo, en plan... Orduan... Claro. Bai, ondo, baina testu ingurua esaten du, ez? A ber, ez dakit. Hemendik 50 urtera, euskarak bizirik jarraituko du? Bai. Nik uste dut ikusten dugula euskara, beti hiltzera doan gaixo baten antzera, baina inoiz hiltzen ez dena, ez? Bai da, dolu bizi bat etengabeko. Nik uste dut lortu behar dugula egoera hori burutik kentzera, eta batez ere imaginariotik kentzea. Ez que euskera orain bizirik dago. Orokorra normalizatzea, ez? Osa, ez hainbertze buelta ematea, guk ematen dizkegun buelta guzti hauek, ez? Orokorra normalizatzea eta... Nola zoazte etxera, orain? Aberasgarria da nik uste bertze ikuspuntu batzuk ikustia, eta holare bai aurreri itzau nizkentzen dire, eta zakit niri aberasgarria intzai, eta lagundu ditu baita pixkot bertze historia batzuk entzutia, eta pixkot iritzik konpartitzea, ez? Gustatu zait. Askotan aurre suposatzen dugu, ez dakit, herri batean egongo dela egoera bat, eta gero ez da horrela. Eta horrelakoak entzuten. Eta batez ere ikustea, zer uste duen besteak gureaz. Ze irudi daukaten kanpotik gure realitateaz, eta hori ere nik uste dut hori dela iguala berazgarriena. Eskerrik asko, Nagore, Jokin Saioa eta Aritz. Beratik Barakaldora, edo Gasteizetik Baionara. Beren muga eta ezberdintasun. Etengabe osatzen, etengabe eraikitzen, eta etengabe forma berriak hartzen dituen hizkuntza da euskara. Eta bihar ere, hala izan beharko da. Autokritikatik abiatuta eta lokartu gabe, baina plazterretik begiratu diezaiogun daukagunari. Ezin dugulako astu, euskara hizkuntza gutxitua dela, bai, baina ez hilzorian edo fosilduta dagoen hizkuntza. Gaur, euskara. Eta bihar zer.